Ba, hemendik ikusten baduzu. Ande bestia. Pixka bat, o zerbait izazue, gizakok ezin jarriko Zara zion lan, eh? bitek izaten du. Zuek hemen egon da? Ah? Zuek holakok izan behar dantzat hemendik urte atzuta? Ah, eta honen sorgin langilek behar ditu nik, eh? Seguro? Lan eingo zuen? Bai. Nik esandako guztia? Ados. Tira ba. Zenbat aldiz entzun dugu? Direnik ez da sinistu behar, ez direnik ez da esan behar. Nik ez dakit badiren edo ez diren, baina uste dut aurrez aurre dauzkagula marimunduko eta sorginak. Elur, melu. Enok ire bildur. Baizkiat etxen, arto eta egur. Elur, melur, enok ire bildur. Etxen baizkiat, arto eta Bost, lau, sei, zazpi, bat, fu, te, fa, fu, te, fi. Txiri, piri, ekatxu, ekatxu, amen! Hiri esango diat bat zer dan. Neskak, ustez, nahiko lan egin dezuela, gaur alperrik eman zarete, eta nahiko gogor duzuela, aurtengo egun espero dut, pozik ez pasatzea. Ai, aizue, eta azkeneko hilabetean noiz izan zan? Asteazken, Marimunduko. Ez al zinen ba manta hoita jun. Ez, asteazken honetako hilabetetako. Ba, ostirako ilargi bete izango orduan benetakoa ala? Hala da. Sorginentzat ostiratako ilargi betea izaten da benetakoa. Zuek baldakizue zer dan guretzako ostirako ilargi betea. Begira, torri. Hauxe. Hauxe da gutzat ostiratako ilargi betea. Zuhaitz baten enborra. Eta sorginek ea bere hosto. Enborrak ematen digun indarra. Benetako indarra. Eta hoi. Eta beste pixka bat honea. Uste dut Sasimarik zerbait kontau nahi dizuela, eta zuei ere bai. Gehitxo hitz egiten nahi ote zean dauket nik, zeaten dauket nik susmoa. Epa, tio, ki arriskua esan ezak aire esaten. Egunez zar eta gauez gazte ibiltzen omen gehala. Gauez gaiztakeria handik egite diteula. Ta gainera zer eta itxusia amorratu gehala. Ba ni naiz itxusie. Ez, alde batetik beste hegan ibiltzen gehala. Ta nola ez, betiko salaketea. Akelarre egite diteula eta bertan gero eta iturri gutxi eman ez ibiltzen gehala. Hombre, hombre, gezurre. Bai, kuanto? Hoi dana gezurre, eh? Zuek bezalako kristauek asmotako gezurre, eh? Zalek zeate zuek sorginekatik gauzak asmatzen, eh? Ega egiten deula, katu bihurtzen gehala, ni katu bihurtzeko itxura dut, eh? Bai, bai. Hemen benetako egie, Pago Mariri gertau zaiona da. Zuek ezagutzen Pago Mari, ez da? Bai. Bai, gukin askotan ibili izan da, Lizarrustiko neska hartzaile da. Uste zuek orain dela gutxi ikusi dezuela, ez? Neska ilegorri bat, ila orraztu eta orraztu haitzen dana. Bai, bai. Hoxe. Ha. Ba, Pago Mari, azken aldi hontan, erabat maiteminduta dabil. Altzari baserriko Miel Maiorakokin txora, txora, txora eginda dago gaixoa. Eta artzain lanetan haituko arte ez, Pago baten ipurdian esaitzen da, eta landare bat dijoazela, ia orraztu eta orraztu haitzen da. Apaindu eta apaindu, mielentzat bere burue edertu nahien. Oaintxe zuek ikusita zaitu, alarreki pozik, Baina ni eta bestea. Infantea izeneko leku baten geldituta zeon Mielekin. Pago arbola baten ondon. Eta aurrea igo da, poz-pozik, bere bihotzeko mutila ikusiko zolakon. Esei da, Pagoen borran ondon, eta hasi da egia orrazten Mielen zai. Ta zai, ta zai, ta Miel azaldu. Handik gutxia, ehate hotsa entzun dut. Txindoki aldetik, elurren txiri eta tumbon hotsa entzuten zien. Baina Pago Marik ez zon handik alde nahi. Bere bihotzeko mutilei hain zion, zion bezala bere zai. Mielek oparietako hegazkin bat izan zuen. Berotu nahi dau, igurtzi, ikutu, hantxe egon da, ordu batzuk. Bere miela zen esan itxaropena galdu nahi ez da. Baino halako baten, zerue laino beltzez estali da. Ikiarrizko elurra ekaitzez sartu da. Haize aldago, ja dana txikitzen hasi da. Eta gue pagomarik ez zen handik aldein eta pagoen borramento. Ondo jarrita hola estu, estu, estu inda jarri da. Baino alper alperrik elur ekaitzek bete-beten harrapau du. Eta elurrek estalita gelditu da. Izotz bihurtuta. Gizon baten zai ez dakit gajoa. Katxalinek esan dit, elur ekaitz horrek zuhaitz guztik txiki txikin utzi ditula. Bat ezik, pagomari mielen zaion gain, pago arbola ezik. Neskak nik uste, pago arbola horri pagomari izena jarri beharko diola. Bai. Kontu gogorra da, baino izena polita da. Tira, guk ez dugu hemen. Zein handi joan, ezingo du neska joan. Ba, nik uste ikusi ekaitza igual ez. Zer beste zerbait kontatu. Ba, Otxo bazue, pago marina.